Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urtarrilak 19 ostirala bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik Joseba Otano izango dugu, administrazioaren euskera taldeko kide dena, eta honek otsailaren 8an Iruñean egongo den kontzentrazioaren inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik Ainara Uarte eta Raúl López izango ditugu, Steilaseko sindikatutik datozenak. Eta hauek gobernuak pasaden astean ezarri zuen hezkuntza arloan ezarri zuen neurri berri baten inguruan hitz egitera datoz. Eta baita neurri honek suposatuko dituen arazo batzuk planteatuko dizkigute. Baina horrekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1924an Euskal Unibertsitatea ukatu zuen Espainiako erregeak. Urte batzuk geroago, 1976an, Indira Gandhi Indiako lehen ministra aukeratu zuten. Egun berean, baina 1979an, Pragan, Jan Palach ikaslea hil egin zen San Wenceslao enparantzan bere burua erre eta handik 3 egunetara. 1978an, Sesbek egindako inbasioaren kontrako protesta egiten ari zen eta askatasun eza salatzen. Bere hiletek ere istilu larriak eragin zituzten. Eta bukatzeko 1983an, Bolivian poliziak Klaus Barbie kriminal nazia atxilotu zuen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak udalez gaindiko eragina duen plana gisa izendatu du erdizko meategi proiektua. Erdiz biziri plataformak adierazi du ez duela onartuko inposaketa. Nafarroko gobernuak elurrak kentzeko 55 makina ditu pres, 500 metrotik gora elurra egitea espero baita. Nafarroak bere muskulu ikertzailea eta ekintzailea azaldu du Europako transferentzia zientifikoko azoka handienetako batean. Nafarroko gobernuak autokarabanako turismo arautuko duen foru dekretuaren proiektua aintzat hartzea onartu du. Iruñeko udalak eta Nafarra Ateneoak euskarazko 3 zinema proiektzio antolatu dituzte Condestable Civiboxen urteko lehen hiruhilekoan. Linda, Pekas, Dor edo Xuri zain daude animalien arretarako zentroan adoptatuak izateko. Nafarroak eta estatuak foru erkidegoari bekene eta ikerketa garapena eta berrikuntzaren eskumenak eta AP 78aren Nafarroko zatiaren titulartasuna transferitzeko izapideak hasi dituzte. Gobernuak izapideak hasi ditu etxabakoitzen aurreikusitako etxe bizitzak 9.748tik 12.183 igotzeko horietatik 150 babestuak izango ziren. Gizakunde ospatuko dute hilbeltzaren 27 arizkunen eta erratzun. Sahararen aldeko ekitaldiak antolatu ditu saharaztanek martxoaren batean Elizondon. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean alde batetik aurrendako sormen gunea egongo da
Tokio Arrosa izenarekin. Paperezko lanparatxoak egiteko tailerra egongo da Kondestableko Zibiboxean 5:30 7:00. Lantegiotan aurrek hainbat teknika eta material izanen dituzte langai bere marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormena garatzeko eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Bestalde, Juslarrotxako Zibiboxean arratsaldeko 6ak eta 7ak bitarte ipuin kantariak. Ipuinak eta askoz ere gehiago. Kontatzen eta abesten duenak maitasun eta pozez nazkatzen da. Igandean goazen 10 kontzertua Baluarten. EITBko goazen sail arrakastatsua Baluartera dator goazen 10 kontzertua emanaldiarekin. Izan ere, goazen telesailak 10 urte betetzen ditu aurten, eta hori gutxi balitz 100 atal. Telesaileko aktoreak areto nagusiko agertokira igoko dira, abesteko, dantzatzeko eta telesailaren alderdi dibertigarriak kontatzeko. Arratsaldeko 4:40 eta 6:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroak autokarabanen gau eremuak arautuko ditu turismo horren gorakadaren aurrean. 78.000 baino gehiago iritsi ziren komunitatera 2022an. Ibilgailu horiek gaua igarotzeko lekuak turismo ostatuko modalitate bihurtzea planteatzen du. Argazki nagusian, Etxenike, erdian zutik eskuinean, aurreskuari arreta jartzen dio saria emateko ekitaldian. Titularrean, ikastolek Etxenike saritu dute. Zientzialariak nabarmendu duenez, euskara sustatzeak ez dio inoiz kalterik eginen gaztelaniari. Eskuineko berrietan, alde batetik, UPNek Udal Federazioan jarraituko du. Espartzak bere kritikak zehaztu ditu eta alderdiaren ordezkaritza errespetatzeko eskatu du. Beste alde batetik, Nafarroak eremu tentsionatuetan alokairua mugatuko du. Jarraian, PSOEk eta bere kideek amnistia legeari egindako 8 zuzenketak babestu ditu Junsten. PSOEk eta bere kideek amnistia legeari egindako 8 zuzenketak babestu ditu Junst alderdiak. Ondoren, Nafarroa mahats bilketa murrizteko prest, diru laguntzaren truke. Azkenik, Zangotzako atentatuari buruzko auzia artxibatu dute, frogarik ez zegoelako. Beheko berrietan, alde batetik, Osasunak taldea arindu nahi du kopako porrotaren ostean. Nacho Vidal eta Hernando hilabete honetan lagapen baten ondorioz atera daitezkein jokalariren artean daude. Bestalde, Nafarroan gabonak igaro zituzten 5 adingabe itzuli dira Ukrainara. Bukatzeko, Altsasu izeneko obra Madrilen antzezten da, naiz eta ultrak boikota egiten saiatu diren. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroko sare publikoak ikasle etorkinei eta premia bereziak dituztenei laguntzen die. Gizarte eta hezkuntza kalteberatasunean dauden 10tik 8 sare honetan ikasten du. Argazki nagusian, Islamabaden, Pakistango hiriburuan, Iranek mugan dauden hainbat herri pertsiarretan egindako erasoaldiaren aurkako protestak. Titularrean, Iranek eta Pakistanek tentsioa areagotu dute elkarren aurka erasotzean. Islamabadek pertsiarrek bere lurraldearen aurka egindako bombardaketari erantzun dio, mugan egindako erasoaldi batekin. Eskuineko berrietan, alde batetik, Zangotzako atentatua artxibatuta, frogarik ez egoteagatik. Auzitegi nazionalak ondorioztatu du ezin direla etako buruzagi ohiak epaitu. Bestetik, kamioilari bati leporatzen diote auto bati eraso egin diola honek azeleratu zezan. Azkenik, neguko hotza eta elurra egiteko arriskoa itzultzen dira, baita herriberan ere. Goiko berrietan, alde batetik, bizilagunak narkopisuen aurka errotxapean. Bestetik, Munarriz lehen Nafarra Olinpiar txartelarekin. Bukatzeko Osasunaren haserrea kopari agur esan ondoren. Gara egunkariaren titular nagusian, bakearen artisauek luzuko ekintza aldarrikatuko dute epaiketan. Jen Noel Txetx Etxeberri eta Beatriz Moie apirilaren hasieran epaituko dituzte Parisko auzitegi korrekzionalean. 2016ko abenduaren 16an etaren armategiaren zati bat neutralizatzeagatik.
Argazki nagusian, ezkerretik eskuinera, Rafa Diez, Arkaitz Rodríguez, Miren Zabaleta eta Arnaldo Otegi. Titularrean, Arnaldo Otegiren hitzak konstituzionalaren epaitegiaren ondoren hauek izan ziren. Borroka armatua amai ez zedin atxilotu gintuzten. Espainiako Konstituzio Auzitegiak bateragune auzia behin betiko karpetatu eta biharamunean sumario horren eraginpean zeudenek agerraldia egin zuten, erabakia baloratzeko eta 15 urteko kartzela eta jazarpenaren porrota aldarrikatzeko. Ezkerreko berrietan, alde batetik, gobernuak Erkek eta Bilduk amnistiari egindako zuzenketak barne. Justen babesarekin, PSOEk, Ertzek, EH Bilduk eta BNGek adostutako zuzenketa partzialek amnistia legearen hainbat alderdi blindatzeko asmoz ponentziaren argazkia gainditu zuten atzo. Orain batzordean bozkatu beharko dira. Beste alde batetik, langile bat hilda errenteriako altzate berriko obretan. Beheko berrian, Balentziaga beti modan. Cristobal Balentziaga jostun getariarraren bizitzari buruzko telesaila gaur estrainatuko da Disney Plus plataforman. Artefaktua atalean, merezimenduaren domina Meliton Manzanasentzat. 2001ean, Jose Maria Aznarrek Meliton Manzanasi errekonozimendu zibilaren domina eman zion. Elias Antonek poliziaren eskuetan jasandako oinazeak kontatzen ditu. Berriaren titular nagusian, Frantziako 7 ministrok oik sostengatu dituzte luhusuko armagabetzeagatik auzipetuak. Alde batetik, Txest Etxeberri eta Beatriz Mole apiril hasieran epaituko dituzte. Leporatu zaiena asumitu eta errugabetzeko eskatu dute. Berriz eginen genuke. Beste alde batetik, mundu osoko 100 pertsona ezagunen babesa jasoko dute. Tartean Garaiko Etxea eta Ibarretxe lehendakari ohiena. Argazki nagusian, Arkaitz Rodríguez, Arnaldo Otegi, Miren Zabaleta eta Rafa Diez atzoko agerraldian. Titularrean, Otegik esan du bateragunekoak borroka armatua ez desagertzeko atxilotu zituztela. Eskuineko berrietan, alde batetik, ikastetxetan sakelako telefonoa erabili ahal izatea ez du debekatuko Eusko Jaurlaritzak. Bestetik, auto elektrikoak diesel motordunak baino gehiago saldu ziren iaz Europar Batasunean. Jarraian, Pakistanen eta Iranen arteko bombardaketek ekialde hurbileko krisia larritu dute. Bukatzeko, zizezko istorioak. FIPADOK dokumentalaren jaialdia 2. ediziora iritsi da, hasiera arrakastatsuaren ondoren. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, solasaldi bat, Gorka Urbizuk hasiera bat diskoa Euskal Herria Irratiaren eskutik aurkeztuko du gaur, Laba elkartean. Eskuineko berrietan, alde batetik, Miren Zabaletaren hitzetan, bateragune auziarekin borroka armatua ez desagertarazteko atxilotu gintuzten. Bestalde, Berta Arizkun Burlatako alkatearen hitzetan, herripagaina zein udaletan sartuko den aztertzen ari gara. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara. Oraingoan, Joseba Otanorekin gaude, administrazioko euskara taldeko kidea dena. Kaixo, Joseba, zer moduz? Ongi, bai. Ongi? Bale, otsailaren 2an, Zizur Nagusian, ospatuko da elkarretaratze bat, bai. Eta zergatik gertatuko da hau? Zein da dagoen arazoa? Arazoa da, Zizur Nagusiko udalak profil elebiduna jarrita zuela lanpostu batean, eta obretako operario izan, obretako langile izan, guk uste dugu baita ere obretako langileekin eskubidea dugula, euskaraz hitz egiteko, eta auzitegiak kendu zuen profil hori, Zizur Nagusiko udalean, ez? Eta orduan egin nahi dugu protesta horren aurka, ez? Aurretik, Nafarroako administrazio auzitegian erabaki zen profil elebidunaren alde, eta epaitegiak orain egin du aurka, ez? Eta ze arrazoi eman ditu aurka azaltzeko?
Bueno, lanpostu horretan ez dela beharrezko euskaraz jakitea, ez? Nolabait euskaldunok dugula eskubidea, agian, ez dakit, udaleko bulego batera joateko, baina obretako langile batekin, bueno, kalean lan egiten du. Askotan harremana du jendearekin, horrek ere. Baina haien ustez diskriminatu egiten dira euskara ez dakitenak, ez? Eta epaitegiaren ustez, lanpostu horretan ez da eskatu behar euskara. Eta nola eragin dio lanpostu horri edo langile horri erabaki berri honek? Bueno, errekurtso jarri zuen izan zen langilea hain zuzen ere. Ziurazki finko ezen eta ezekin euskaraz, horrek errekorritu zuen. Bueno, dena den, bederatzen lanpostu dira Zizurko zona guziko dalean. Batean dago bakarri profil elebiduna. Horrek aurkeztu zuen errekurtsoa. Baina nolabait, azken batean jendearen eskubidea murrizten dira, ez? Eta nola uste duzu eragingo diola egoera honek Zizurko jendeari? Bueno, euskara egiteko orduan gehiago jotzen du jendeak udalera, ez? Orduan erreklamatzen du gehiago eskubide hori. Agian kalean ez zaio hainbeste bururatzen, baina eskubide murrizketa bat da. Azkenean, udalak badu ahalmena hizkun profila jartzeko euskararen legearen arabera, eta epaitegiak moztu egin dio ahalmen hori. Eta, kaltea agian ez da handia izango, baina oso jokaera arriskutsua da, ez? Eta ikusi dugu hainbat eskubide urratzen direla egoera berri honekin, zeintzuk dira? Eskubideak, euskararen legeak ematen digu eskubidea administrazioari euskara zuzentzeko, administrazioa zerbait abstraktu da, azken batean dira langileak. Eta, kasu honetan, obretako langile batekin euskaraz hitz egiteko eskubidea ukatzen digu epaitegi horrek. Eta nola erantzun du Zizurreko jendeak honen aurrean, ze parte hartzea espero da kontzentrazio horretan? Bueno, momentuz, afera hau ezagutzen du Zizurko parte batek. Gehienek ziurazki ez dira jabetu horretaz, ez? Baina talde euskaltzale ja mugitu dira, egin dira bilerak, prestatu da kontzentrazio hau, eta azkenean talde asko bildu gara protesta egiteko. Alde batetik Zizurko talde euskaltzalea, hor gaude nolabait bilduta protesta honetan, baita ere Zizurko zinegotxeak, gero abaikoak eta EH Bildukoak, baita ere sindikatuak, LAB, ELA, ST-ILAS, EH, hizkuntza eskubideen behatokia, eta administrazioen euskaraz, baita ere, nolabait kontzentrazioetarako erabiltzen dugu euskaren defentsarako sarea, zer hor dugu jendea, hori guztiak hor daude protesta egiteko. Eta uste duzue zuen helburua lortuko duzuela? Errekurtsoa egiteko epea pasatu da, postu horretan, ez dago profila, eta orain borroka da, ahalik eta postu elebidun gehien lortzea hurrengo plantilla organikoa, udalaren lana da ongi justifikatzea, eta guk eskubidea defendatzea orokorrean, ez? Eta zure ustetan lortuko da edo zaila dago? Zaila dago. Azken batean epaile dute eskenitza, eta epaileak ez daude euskaren alde. Orduan, agian onar ditzakete lanpostu batzuk, baina beti irizpide murriztaileak erabiltzen dituzte, eta orduan beharrezkoa da, ezinbestekoa da protesta egitea. Eta otsailaren 2an ospatuko den kontzentrazioaz aparte? Otsailaren 8an. 8an da, bale. Zerbait gehiago antolatu duzue edo? Momentuz ez, momentuz da indarra bildu ditugu, egingo dugu protesta hor, Nafarroko Justizia Administrazioaren aurrean, hor hartu da erabakia, eta asmoa da horrelako erabakien aurrean berriz protesta egitea, agian beste
beste momentuetan, horrelako erabakiak, Euskaren aurka, Euskaldunon aurka, eta gura asmoa da, beti protesta antolatzea, gutxienez protestari gabe gerez dadila, Eta ze ordutan izango da? Arratsaldeko 5:00. Eta, bueno, helburua lortzen ez bada? Helburu konkretu hau, ja nola bai galduta dago, Bai, baina, bueno, lehen aipatuzun beste helburua edo... Borroka segituko da. Urte batean egin behar baditugu 17 kontzentrazio, 17 egingo ditugu. Beti borrokan, haiek ez dute more emango guk ez da ere. Eta zergatik uste duzu gertatzen direla gauza hauek Nafarroan? Nafarroan boterea lotuta dago gaztelaniarekin, gu gara gutxengoa, prozesu historiko izan da, gutxengoa bihurtzeko, horren iai eskubiderik gabe geratu gara, eta haiek defendatzen dute estatukoa, eta gu aldatu nahi dugu, eta berreskuratu lehengo egoera. Orduan, euskara Nafarroan politizatua dagoela uste duzu? Era bat, noski. Euskara da kontu politiko, gaztelania bezala. Kontu politikoa. Erabakitzen da politikoki zer bide eman, zer erabilera, noraino iritsi, noraino ez, gaztelaniarekin berdin. Baina, ze politika da hori, gaztelaniaren alde eta euskaren aurka. Eta nola aldatu daiteke hori? Zerbait bururatzen zaizu, ideiaren bat? Ideiaren bat, behar asko daude. Alde batetik euskaltzalia biltzea borroka egiteko, gero erakundetan ahalik eta euskaltzale gehien sartu, ahal bada gehiengoa, baina hori nahiko ez da, ze ikusten da azken batean boterea dutela epaiek. Horren aurrean deno batera protesta egitera eta gure eskubidea defendatzera atera behar dugu, irtenbiderik ez dago. Eta uste duzu, egunen batean euskara Nafarroan politizatua ez egotera iritsiko den? Politizatua, erran nahi du politizazioa zapalduta. Zapalduta ez da izango, nuzbait, euskalo, momentuz zaila dugu, baina irtenbidea da borroka. Eta, bueno, ja bukatzeko, zer gehiago gehitu nahi duzu, zerbait utzi dugu? Ez dela bakarrik Izurko kontua, zer udal askotan gertatu dira horrelako problemak Nafarroan, benetan udalek ez dute almena eskun profila jartzeko, legeak dio baietz, epaitegi diote ezetz, ez da bakarrik Nafarroko kontua, beste probintzietan ere gertatzen da, orduan kontzentrazioa ez du egin bakarrik Izurkoek protestatzeko, Nafarroko euskaltzale guztiek joan behar dute. Bestela, errantzuna ematen bada toki batean bakarrik gutxi batzuk, gero beste toki batean bakarrik gutxi batzuk, ez deno batera joan behar dugu. Orduan, hemendik Nafarroko jendeari deialdia egiten duzu? Bai, kontzentrazioa da Nafar guztientzat. Orduan, gogoratzearren, da, otsailaren 8an, Zizur nagusian, non... Ez, Zizur nagusian ez, Iruñan. Nafarroko justizian, nola deitzen da hori? Nafarroko administrazio nagusia edo horrelako zerbait. Justizia erakundea dagoen tokian, San Roque kalean. Eta ze ordutan? 5:00 arratsaldean. Mil esker gurekin egoera hau partekatzeagatik eta gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Ondo izan, agur. Agur. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, temperatura maksimoak atzokoak baino 10 gradu baxuagoak izango dira. Goizean goiz hodei ugari izango dugu eta ez da baztertzen Araba hegoaldean eta Ebro ibarrean zertxobait prezipitatzea. Arratsaldean hodeiak gutxito egingo dira eta gauean zerua garbi geratuko da. Iparraldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin haizeguneetan. Temperatura maksimoak ez dira 4-6 gradutik pasatuko barnealdean eta 9 eta 10 gradutik kostaldean. Azken orduetan izotza egingo du barnealdean. Bihar, larunbata, giro eguzkitsua, baina izotzak zaurituta esnatuko da eguna leku askotan. Goizaldean, behe-hodei batzuk ikus ditzakegu eta gauen goi-hodei batzuk, baina orokorrean zerua nahiko garbi egongo da.
Barnealdeko bailara batzuetan lainoa sor daiteke. Hego-ekialdeko haize suabea ibiliko da. Temperatura minimoak -2 gradutik behera jaitsiko dira barnealdeko leku askotan, eta kostaldean 0 eta 3 gradu artekoak izango dira. Gipuzkoa eta Lapurdiko kostaldeko zerbait lekutan ere izotz egingo du. Temperatura maximoak, ordea, pare bat gradu igoko dira. Igandean, giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta temperatura maximoak igo egingo dira. Zerua hodei gutxirekin egongo da, giro eguzkitsua nagusituko da. Arratsaldean eta gauean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugaritu egingo dira. Hegoaldeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperatura maximoak igo egingo dira ipar partean bereziki. Minimoak hotzak izango dira eta barnealdean izotza botako du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Ainara Uarterekin eta Raul Lopezekin gaude, Steilas sindikatutik datorrenak. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zu. Kaixo. Ona etorri zarete, pasaren astean, Nafarroako gobernuak argitaratu zuelako neurri berri bat hezkuntzari dagokionez. Konkretuki 0 eta 3 urte bitarteko aurrentzat, eta azaldu dezakezue zertan datza neurri berri hau? Hori, doakotasunaren inguruan da. Kontuan hartu behar dugu, 3tik aurrerako hezkuntza, 3-16 bitarteko, eta kasu askotan 3-18 bitarteko hezkuntza hori doakoa dela, eta zer gertatzen zen arazo handiak zeuden 0-3rekin, kudeak eta ezberdinak daudelako haurreskola publikoetan eta bar, eta orduan, gobernuak erabaki du hori doakoa izatea hurrengo ikasturtetik aurrera. Hori oso neurri positiboa da, baina guk ikusten dugu neurri horrekin batera beste batzuk hartu behar zirela. Besteak beste, Nafarroako gobernuak duen akordio programatikoan jasotzen direlako. Eta doakotasun honek ekarriko du matrikula gehiago egotea, ez? Edo hala espero da? Bai, noski guk uste dugu honekin batera, etorriko dena da eskaria, izango dela eskaintza, baino askoz handiagoa. Horrek sortuko dituen arazoekin. Raulek esan duen moduan guretzat doakotasuna oso neurri positiboa da eta aspalditik eskatutakoa, 0-3 zikloa doakoa izan behar du, baina ez da nahikoa doakoa izatearekin. Bermatu behar dena da izatea doakoa, baina baita unibertsala, eta hori ez dago bermatua, ez delako izango nahikoa. Osea, ez dira planteatu inbertsioak eskola berriak egiteko? Momentuz ez, hor Nafarroako gobernuak osotara 7 aurreskola ditu, gehienak Iruñerrian eta bat Korellan. Eta orduan eraikitzen ari den berri bakarra da Herripagainan egonen dena. Badakizue Herripagainan udal ezberdinak daudela, Burlata, Uarte, Iruña bera, ezta. Baina, eta orduan itxiko dute, berez itxia dute ja, hor Burlatan bertan zegoena, Burlatan badago baita ere udaleko beste bat. Baina alde horretatik inbertsio berririk ez baldin badira mantenimenduarekin zerikusia duten inbertsio batzuk ez dira aurre ikusten. Eta orduan, Ainarak oraintxe bertan esan duena, ez? Hor daude ale batetik New Generation funts horiekin lotuta ikaspostu gehiago sortu behar direla 0-3 zikloan, baina, eskaria asko handitzen baldin bada, gaur egun aurreskola horietan dagoen eskaintzarekin horri aurre egitea ezinezkoa izanen da. Eta momentua iristerakoan ez badute hori egiten, nola uste duzu egingo dietela aurre egongo den arazoari? Esan nahi zu, eskaria izatea eskaintza baino handiagoa. Claro, ratio hori handiegia izaten bada, nola egingo B plana ez, horrekin
zetorren argitaratu zen prentsabarra, ez, uste dugu azken finean horrek ekarriko duen izango dela 2 urteko gelan. Aspalditik ja aurrera eraman nahi dute proiektu hori, ez da gauza berria. Bere garaian Jimenobia hitz egin zuen horren inguru eta honek ahalbidetzen du hori egin ahal izatea. Estatu mailan ikusi dugu nola Sumar eta PSOEk egin duten Hezitun Berri horretan ja hitz egiten den 2 urteko haurrak hezkuntza sisteman txertatzeaz, eta LOMLOek ere hori ahalbidetzen du. Eta uste dugu honek ekarriko duena hori izanen dela, 2 urteko gelen sorrera. Eta ez zen izango logikoagoa lehenengo eskola berriak sortzea eta gero ja neurri hau, doakotasunaren neurri hau ezartzea. Bai, hori izanen zen logikoena, alde batetik 0-3 zikloa ziklo bat da, modu pedagogikoan ulertuta hori da zikloa haustea. Gainera, esperientzia dutenak ziklo horretan dira gaur egun haurreskoletan lanean ari direnak, hor denboraren poderioz eta prestakuntzaren poderioz eta oso plan pedagogiko interesgarriak sortu dituzte. Eta orduan, batean, haur eta lehen hezkuntzako eskoletan baita ere oso profesional baliotsuak daude, baina ez dute aldez aurretik esperientzia hori eta gero arazo, esan dezagun, arazo pedagogikoak eta logistikoak sortzen dira, ez? Espazio horiek egokituta ez daudelako oso ume txikiak dira, eta orduan espazio amankomunetan batez ere, komunak izan daitezke, pasabideak, jantokiak eta bar, arazoak sor daitezke. Orduan, baina zer da, inbertsioa, ze hori da, hezkuntzan egin behar den inbertsioa, handiagoa da aurreskola berriak egiteko, eta merkeago komatxoen artean ateratzen da, gaur egun aurre eta lehen hezkuntzako eskoletan 2 urteko aurren gelak zabaltzea. Baina, eskola horiek ez baldin badaude prestatuak hain haur txikientzako, zergatik ez dute erabiltzen jada dauden eskolak, haur txikientzat dauden, egokituak dauden eskolak erabiltzen, eta horiek igual publikora pasatzen edo. Berez, guk ikusten dugu 2 urteko gela horiek sortuko direla haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetan, toki nahikorik egonen ez delako gaur egun funtzionatzen ari diren aurreskoletan. Eskaria handituko delako, doakotasuna dela eta, bai? Orduan, bai, hori ere, aipatzen duzuna problema bat da, ze, adibidez, 3 urtetik aurrera, familiek aukera dezakete ikaspostu publiko bat, eta hori xedatuta dago Nafarroako eskola mapan, bai? Orduan, zu bizizara hemen, eta dagokizu eskola hori, adibidez, haur eta lehen hezkuntzako eskola hori, eta gero DBH-ko ikastetxea, eta batxilergoa edo, lanbide heziketa aldatzen da, espezialitatearen araberakoa delako, ez? Baina hor duzu dena eskola mapa horretan. Guk eskatzen duguna da, 0-3 ere eskola mapa horretan sartzea. Eta orduan, jende guztiak izatea aukera hori. Eta gainera zikloa ez haustea. Horretarako lehen esan duguna, ez? Inbertsioak egin aurre eskolak haunditzeko moduan baldin badaude, edo estenaz berriak egiteko. Baina ez dirudi hori denik gobernuak duen egitasmorik. Eta nola eragingo du, zuen ustez, lan baldintzei, hezitzaien lan baldintzei egoera honek? Guk uste dugu lan baldintzak okertuko direla, eskatu egin den gauza bat 0-3 ziklorako aspalditik da ratioen jaitsiera. Ez bakarrik 0-3rako, ez, baizik eta hezkuntza maila guztietan, baina zer gertatuko da neurri berri honekin, ratio txikiagoa duten tokietan, igual Iruñerrian ez da horren beste gertatzen, baina zenbait herrietan agian ratioa ez dago gehien eskora, badago arriskua hori aldatzeko. Orain aur gehiago matrikulatuko dira eta orduan ratioa igo eginen da. Eta baita ere badakigu Nafar gobernuko zenbait eskoletan, jandela, hezkuntza departamentuko jendea metroarekin neurtzera, gela horietan aur gehiago sartzen diren, hori egiten ari da. Orduan azken finean ez da ratioa ez dela jaitsiko, baizik eta igoko da.
noski hori langileentzako lanzama handiagoa da, baina ez bakarrik langileentzako, haurrentzako ere horrek suposatuko duenarekin. Okertuko dira baldintzak bai langileentzat, bai haurrentzat. Bai, ibiliko dira alik eta lanpostu ez, ikaspostu gehien ateratzen, ez? Ainarak esan duena, metroarekin, zehaska bat gehiago sartzen den, edo gehiago eta... Bai, hori maksimizazio horretan ibiliko dira, ez? Gero esateko, nolabait eskolatze maila edo ehunekoa handitu dela horretan. Hori berez positiboa da, baina positiboa da baldintza honetan egiten baldin bada. Eta zein da zuen jarrera bi urteko gelak baldintza desegoikietan irekitzearen aurrean? Bueno, lehen aipatu dugu, ez? Haur eta lehen hezkuntzako eskolak berez ez daude moldatuta adin horretako ikasleentzat. Orduan, hor ere, baita ere, gauzak ongi egin behar balin badira, inbertsioa handia egin beharko litzateke. Eta hori egin enote da, edo besterik gabe, gela barrenean dagoena nola edo ala moldatu, baina ikusi be. Karo, kontuan hartu behar dugu eskola bakoitza dela mundu bat, ez? Igual eskola batzuetan espazioa handia eta zabala izanen dute, eta gainera beko solairuan edo hori egokitzeko, baina beste batzuetan alduten moduan eta alduten tokian. Eta gero kontuan hartu behar dugu beste gauza bat, eta atzo bertan egin zen elkarretaratze bat parlamentuaren aurrean, hain zuzen ere ratioen jaitsiera eskatzeko 3 urtetik aurrera, orduan, nolabait espazio libreren bat baldin badute eskola horretan eta hori betetzen baldin bada 2 urteko aurren gela batekin, nolabait kentzen da aukera edo aukera gutxitzen dira ratioak jaisteko beste mailetan, bai? Horiek dira gure kezkak. Alde batetik zein izanen den nolabait gaur egun aurreskoletan 0-3 aritzen den langileen geroa, eta gero nola izanen den moldaketa hori 2 urteko gelena bestelako ikastetxetan. Bai. Eta gero beste arazoetako bat da euskarazko hizkuntza eskaintzaren inguruan. Nola ikusten duzue hori? Bueno, hori argi dago gaur egun ere ez dagoela bermatua. Ez azken finean euskarako eskaria dagoen eskaintza, baino askoz handiagoa da, hori Iruñeko udaleko haurreskoletan gertatzen da, eta ez dugu uste honekin bermatuko denik. Bai, alde batetik, karo, igual batzuk esanen dute. Bueno, 2 urteko gelak haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeetan zabaltzen baldin badira, nolabait, hor eskaintza handiagoa da, adibidez Iruñerrian edo Iruñan bertan ez, eta orduan nolabait problema hori konponduko litzateke, baina guretzat egiazko irtenbidea da 0-3 bere osotasunean eskola mapan sartzea. Orduan, lehen aipatu duguna, da doakotasuna zu bizi zara hemen doainik izanen duzu eta gainera izanen duzu hemen aurreskola honetan. Hori guretzat izanen litzateke irtenbiderik egokiena, ez? Gero zer da, adibidez, ikasleak onartzeko prestatzen edo matrikulatzeko aurreskoletan prestatzen ari diren foru agindu berri horretan, aipatzen da, ez, euskarazko eskaintza eta ez dakit zer, baina zer dakigu adibidez Iruñan oraintxe bertan Ainarak aipatu duena. Batzuk euskaraz eskatzen dutela eta tokatzen zaie gaztelaniaz, ingleseko jarduerekin, justo kontrakoa, ez? Ez dakit, orain adibidez Iruñan bertan eta Iruñeko udaleko gobernu berriarekin afera hau konpontzen den, baina ez dakigu ze hori ez da bakarrik udalen afera baizik eta Nafarroko gobernuaren hezkuntza departamentuarena. Eta gero ja aurrei begira, nola eragin diezaieke egoera bere hezkuntzari? Bai. Esan bezala, uste dugu 2 urteko gelak ez direla haurroientzako gokiak diren tokiak. Beraiek egon behar dira haurreskoletan, Raulek esan moduan, hasteko zikloa ulertzen dugula dela ziklo oso bat 0-3 artean horrek suposatzen duenarekin, ez? Adin horietan, adin horrek berezitasun batzuk ditu, eta
ziklo horretan lan egiten duten langilek dira horren inguru gehien dakitenek, ez? Oso haur txikiak dira, behar dituzte haiei egokitutako espazioak, baina ez da hori bakarra. Haurreskoletan, ez, erreferentea, beraiekin dagoen pertsona, momentu oro, une oro dago beraiekin, ez? Bai bazkal momentuan, bai siesta momentuan, bai patio momentuan, gu beldur gara 2 urteko geletan hori ere bermatuko da, zein izango da ordutegia. Haurreskoletako langileena bezalakoa, gero ja eskoletako edo ikastetxetako langileena bezalakoa, azken finean oso haur txikitxoak dira eta erreferentea galtzea gauza larria da, igual zenbait ikastetxeetan, jantokiko langileak ez dira erreferenteak, hori beste adin batzuetan ez du suposatzen arazorik, baina adin hauetan bai, berezitasun... Bai, jantokian edo bazkaltzeko unean, batzutan gelan bertan egiten da, ez? Hori edo gehienetan, eta hor egoten da beti hezitzailea eta bestetan da ja jantokiko, beste adin batzuetan horrela egin daiteke, ez? Jantokiko laguntzailea da, orduan aldatzen da, jateko arazoak, ez dakite den aldatzen da, gero baita ere ratioak, ez? Kontuan hartu behar dugu, pandemiaren garaian 20ra jaitsi zirela haurrezkuntzan ratioak, baina berriz ere igo direla 25era, adibidez ikasturte honetan zizurren izan dugu, haurrezkuntzan eta lehen hezkuntzan, ez? 25etik gora 26 edo ez dakizan bat ziren, eta azkenean hezkuntzak ez zuen onartu beste gela bat sortzea hor, bai? Baina hemen ere, 2 urteko geletan, haurreskoletan, zenbatean dago ratioa, 18. Eta gero ja, 25 hor ere, problemak sortuko dira. Gero nola egiten diren zaintzak, ez? Jende ezberdina pasatzea gelatik. Antolamendua nahiko ezberdina da eta alde horretatik arazoak sor daitezke. Espazioen antolaketa, Raulek lehen aipatu duena, egokia izango ote den, kontutan izan behar dugu, espazioak ere bere berezitasunak izan behar dituela, altzairuak egon behar dira egokituak bere altuerara, komunak ere, ez dira oraindik haur autonomoak. Ez dira desplazatzeko leku batetik bestera, komunera bakarri joateko, pasabidera ateratzeko, jangelara joateko, horrek suposatuko duen guztiaren... Eta gainera, zerbait lantzen bali bada da, gero eta ume horien autonomia, ez? Mugitzeko eta, baina, autonomia hori lantzeko espazio seguruak izan behar dira. Eta zuen ustetan, zein izango litzateke 0 eta 3 urte bitarteko ratio egoki bat? Hori aspaldian ikari da, salatu ziren, ez batez ere Europako edo Europa iparraldeko horiekin konparatuta eta zein dira eskatzen duguna. Bai, erdira. Ez adibidez ditiko geletan, ez? 8 da ratioa, ez hitzai bat 8 aurrekin, horrek suposatzen duenarekin dira 8 ditiko ez dutela bat ere, autonomiarik ulertuta behar dutela pertsona heldua gauza guztietarako, ez lo egiteko, bazkaltzeko, garbitzeko. Hori da. Eta, pertsona batek ditu 2 beso eta 2 begi, eta baditu bere kargu 8 horrez, guk eskatzen duguna da erdira jaistea, 4. Eta horrela, maila guztietan ratioa, erdira jaistea. Badakigu oso zaila dela hori lortzea, ratioari ez diotelako kasurik egiten ez garrantzia ematen, kontrakoa ez, hori datoz metroarekin aur gehiago sartzera, baina borroka horrekin jarraituko dugu. Uste dugu, kalitatea bermatu egoteko ezinbestekoa dela ratioen aldaketa. Eta gero kudeaketari dagokiona, ez? Guk eskatzen duguna da, alde batetik dugu kudeaketa sistema asko, ez? Haurreskoletan alde batetik dugu Nafarroako Gobernuaren haurreskolak, hezkuntza departamentuan daude, baina horien langileak ez daude adibidez hezkuntzako mahai sektorialean, ez? Beste esparru batean daude, irakasleak komatxoen artean ez direlako, ez? Orduan, gero gobernuak berak esaten du guztiz
hezkuntzan dagoela ziklo hori, eta gero hezitzaile horiek ez dituzte parekatu nahi irakasleekin. Bueno, maila ezberdinak daude, baita ere hezkuntzan daude aurre eta lehen hezkuntzako maisu maistrak eta baita ere bigarren hezkuntzakoak, lanbide heziketakoak eta bar, ez? Baina denak daude adibidez hezkuntzako mai sektorialean, baina horiek hezitzaileak ja automatikoki hasieratik atera dituzte. Gero, uste dugu, udaletan, benetan, eta zerbitzu publikoak baldin badira, langile horiek izan behar direla udal horietako langileak, eta hori gertatzen denean, denak izatea azkenean hezkuntza departamentuko langileak. Baina, prozesu horretan, egia esateko aurrera pauso handirik ez dugu ikusten. Eta gero ere, beste arazo bat dagoena da, neurri horrek bultzatzen duela ikastetxe pribatuetan bi urteko gelak ituntzea, ez? Bueno, hori ez dut esaten eta hori ukatu egin digute, ituntze berririk egonen ez denik, egonen direnik eta bar, baina, klaro, guk ikusi dugu foru agindu berri hori, ez? Momentuz zirriborro bat da, ez dute argitaratu, baina hor ez dira aipatzen haurreskola publikoak, baizik eta funts publikoekin finantzatutako haurreskolak. Orduan, karo, alde horretatik, nolabait bidea naiz eta hasierako momentuan ez egin, baina bidea irekitzen da horretarako, ez? Eta gainera aitzakia izan daiteke, nola ez dugun tokirik haurreskoletan, eta igual ez dugun tokirik ere haurretan lehen hezkuntzako ikastetxe publikoetan, etortzea, gaur egun itunpeko ikastetxe pribatuetan bi urteko gelak ituntzea. Hor ikusten dugu arrisku hori, bai. Eta nola ekidin daiteke hau? Nola ekidin daiteke? Adibidez, aurre foru agindu horretan, bakarrik agertzea, finantzatuko dire, haurreskola publikoak izen horrekin, ez? Eta ez funts publikoekin finantzatutako haurreskolak. Hori bidea irekitzen dio ituntziari, pribatuen ituntziari. Orduan, ja, foru aginduetan, hau da, araudietan dagoen terminologia zuzenduta, hori alde batetik, eta politika garbiekin, ez? Politika garbiak eta argiak eskola, gure kasuan, euskal eskola publikoa sustatzeko eta defendatzeko. Eta agian, izan daiteke baita ere, gaur egun pribatuak diren ikastetxe batzuk publifikatzeko. Eta orduan, zergatik uste duzue jarri dutela horrela, itunduen, ezakin dola esan, termino hori zergatik... Batzutan, klaro, haiek badakite gaur egun hori problematikoa izan daitekela, hor dagoela baita ere haurreskoletako langileen borroka, eta eskola publikoaren besteak beste gobernu berak, akordio programatikoan dute, gela berririk ez dela itunduko, bai? Legegintzaldi honetan. Eta gainera esaten dute, eta gero eskaria gutxitzen baldin bada, ituntze batzuk desager daitezkela. Orduan, hori dute akordio programatikoan baita ere dute lehen aipatu duguna, ez? Hezkuntza azpiegiturak, hau da, eraikin berriak edo inbertsio gehiago egitea, 0,3 ere ratioak jaistea, eta hori momentuz ez dute betetzen, eta ez dakigu beteko duten. Hau da, akordio programatiko horretan agertzen dira gauza batzuk, eta gero auskalo beteko dituzten edo ez. Baina hor nolabait araudia egiten denean, bide bat irekita gelditzen da. Ulertzen didaz? Momentuz ez dugu jendea gainera, normalean foru aginduak ez ditu irakurtzen, ez? Hor gelditzen da, eta momentu jakin batean, nahi izan ezkero, beharra egon ezkero, edo interes politikoaren arabera erabil daiteke formula hori. Bai, da, hezkuntza departamentuarekin hitz egiten saiatu gara, ez dugu arrakasta honen inguru, ez, bi urteko gelen inguru, sortu beharreko plaza berri hoien inguru, ea nola sortuko diran, azkenean kezka bat dagoen atzean. Hasteko langileen kezka argi eta garbi zeote gertatuko den bere lanpostuekin, hori Raulek esan bezala, haurreskoletako langileak ez badira hezkuntza langileak aukera izango dute hor lan egiteko, edo guzti hori galdu egingo da, eta bestetik ere ez da bakarrik hori, aurreak ze baldintzekin sartuko diran ikastetxeetan. Orduan gu, saiatu gara jakiten
zer egiten ari diren horren inguru, plaza horiek nola sortuko diren, zein modutan sortuko diren, ez dugu lortu, baina argi dago momentuz infrastruktura berririk ez dela egin, orduan, gobernuak egiten du, komunikazio bat, propaganda ere esan daiteke, egiten duela, eta gero interesatzen, edo unean uneko gauza batzuk ez zaizkie interesatzen sobera publikoak. Lehendabizi da dena doakoa izanen dela, ez? Bide batez, hor daude baita ere Europar Parlamenturako hauteskundeak, eta eta gero irailean hauteskunde horiek pasatuta, adibidez, hasiko dira arazoak agertzen, ez? Ikusiko dugu, puntu bateraino, badakigu eskari hori lehen askotan aipatu dugu, ez? Handituko dela, baina ze punturaino handituko den ere ez dakigu. Eta horrela, laburbiltzeko, ze proposamen dituzue egoera honen aurrean azaltzen diren arazoi aurre egiteko? Horrela modu topikoan, egokien alitzateke 2 urteko gelak aurrera ez eramatea sortzea, hori ez gauzatzea. Egia da hori, zaila ikusten dugula, ze ireki diote bidea, badakigu hori baloratzen ari dela, haiek esan da ere, eta egingo dela. Orduan ikusi beharko da hori iristen denean nola egiten den, nola egin altzaion aurre horri, ze baldintzetan eskolaratzen diren aurroiek, ze gertatzen den aurreskolako langileekin, baina, nik uste jarraituko dugula eskatzen zikloa izatea 0-3, benetan zikloa 0-6 dela, ere ez dezagun ahaztu, hezkuntzaren barne egon beharra duela ere 0-3a, eta izan behar dela doakoa, noski baietz, baina ez bakarrik doakoa, ere izan beharko zela publikoa eta unibertsala. Mundu guztia aukera berdina izateko, hor egoteko. Bai, guk eskatzen duguna da, Ainarak esan duena eta eskola mapa hori, bai? Ze eskola mapa adibidez hori da foru dekretu bat, maila juridiko legislatibo horretan maila handiko araudi bat da, orduan sortuko balitz, horrek bermatuko luke eskubidea eta bide batez baita ere langileen lan eskubideak. Eta gero bestetik ikusten duguna da kudeaketa bateratu hori eta hezkuntza departamentura mugitu behar direla aurreskola guztiak. Eta bukatzeko ezakitze zer gehiago aipatu nahi duzuen, hemendik ezakit mezuren bat bidali edo ezakit aztu zerbait? Guretzat da, gure ustez udalek jarrera aktibo bat hartu beharko lukete haien aurreskolen defentsan, eta zerbitzu publikoa izateko, doakoa eta guztiz publikoa. Ez bakarrik zerbitzuari dagokienez, baizik eta gero zerbitzuaren kudeaketan. Mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta ea arazo hauei aurre egitea lortzen duzu. Hori. Mila esker, ondo izan. Eskerrik asko. Agur. Orain bukatzeko, parlamentuko galderekin utziko zaituztegu. Datorren astean, itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa eta astelenean ikusiko gara. Asteko esan behar dizut ez nagoela baterea doz galderan plantatzen denarekin. Pazienteen itxaronaldiak gora egin duela. Eta hori ukatzeko datuak publikoak dira. Joan den asteko parlamentuko osoko bilkuran, kontrol osoko bilkuran entzuten ere, kontseilariak berak eman zituen, eta berak aipatu zituen, urrian 1.300 pazienteak murriztu ziren zerrenda horietan, eta azaroan 1.500. Kontseilaria bera oso kritikoa da gaur egongo egoerarekin, hori ukaezina da, behin baino gehiagotan publikoki aipatu du itxaron zerrenda horiek onartezina direla,
eta autokonplazentzian beraz ez da erortzen, eta berak aipatzuen ere bere helburua dela 1000 paziente itxaron zerrentatik ateratzea hilabetero. Eta horretarako neurri ezberdinak hartzen ari dira, epe labur, ertaina eta luzekoak dira, baina noski berak eskatzen du ere pazientzia pixka bat eta konfiantza hartzen ari diren neurriak denbora pixka bat behar dute, gero eragina izan ahal izateko. Itxaron zerrendei buruz esan beharra daukak, gaur egungo itxaron zerrenden arrazioetako badela 2019ko COVID-ak pilatu zituen eta ekarri zituen atzerapen guzti horiek, bai? Baina orduko egoera horrek ez ditu justifikatzen gaur egungo atzerapen guztiak. Izan ere badaukagu datu bat, eta datu hori da 2023an espezializazio batzuetan 29% atzerapena dagoela gaur egun. Eta hori ez da COVID-agatik bakarrik, ez? Beraz, badaukagu arazo estruktural bat konpondu beharra daukaguna. Badugu lege bat, arreta espezializatuko itxaron bermeena, zeinetan zehazten den itxaron zerrendetan berme bat egongo dela EPI dagokionez, hori betetzeko daukagu batetik. COVID garaian metatutako hori arindu beharra, baina bestetik gaur egun ditugun arazo estrukturalak konpondu beharra, bai? Eta horretarako guk argi daukagu zer egin behar den. Batetik, lehen arreta indartu egin behar da, eta horko diagnostikoak indartu behar dira, eta horko profesionalen lana indartu behar da, eta baliabidea jarri behar dira lehen arreta horretan. Bestetik, dauden pilaketa horietan zer gertatzen ari den aztertzeko ikerketa txukun batzuk egin behar dira, eta horren ondorioz kudeaketa hobe bat, baina, eta guk horri garrantzia handia ematen diogu, prebentzio lana egin behar da. Lehen arretan prebentzio unitateak eta prebentzioari lotutako espezialistak indartu egin behar dira. Esate baterako, elikadura arazoetarako nutrizionistak, edo arazo muskular edo artikulatuetarako fisioterapeutak, psikologoak, kirol adituak, eta bar. Horretan jarriko genuke gukarreta. Itxaron zerrendako datuak hobetzeko kontigo zurekin enentzat, uste dugu zinbestekoa dela, lehenengo mailako arreta zerbitzua, kalitatea hobetzea, ez? Hau da, lehen mailako arreta, lehen mailako arreta, osasun sisteman sartzeko lehenatea da, ez? Orduan, ulertzen dugu ezinbestekoa dela, arreta hori hobetzea, itxaron zerrendak hobetzeko. Aurreko galderan bezala, honetan ere ñabardura bat sartu nahi dut, eztabaida honetan, uste dute garrantzitsua delako. Gure ustez, bairen ustez, osasun gintzan ez daude gastuak, ez dira ematen gastuak, baizik eta inbertitzen da dirua, arlo ezberdinetan. Adibidez, eta hori da azpimarratu nahi duguna entzuten ere, inbertitzen dela arlo ezberdinetan. Baliabide ekonomikoetan, baliabide materialetan eta giza baliabideetan. Beraz, inbertsioa baliabide ezberdinetan. Hori da azpimarratu nahi dugun entzuten ere. Eta gero, handia hitza aipatzen denea, nik galdera bat plantatuko nuke, handia zerekin alderatuta per capita terminoetan agian ala esan liteke, baina baina ez da ala, barne produktu gordinaren araberako inbertsioaren termino absolutuetan. Horren arabera, Nafarroa gutxien inbertzen duen bigarren erkidegoa da. Beraz, hori, zerekin alderatzen badu, irakurketa bat edo ezan egin daiteke. Eta galdera horrela plantata ere badirudi, gero eta diru gehiago astatzen dela, baina gaizki kudeatzen dela. Eta gure ustez ez da horrela plantatu dugun bezala, inbertitzen da dirua, eta gainera emaitzak emango dira,
eta ikusiko dugu hemendik gutxira. Aipatudan bezala konseilak eman zituen datuak joan den asteko osoko bilkuran eta gero ikusiko dira ere. Baina hori, argi dago, ez dela dirua, ez dela gastua, baizik eta inbertsioa. Bada uste bat Nafarroan egiten den inbertsio, osasun arloan egiten den inbertsioa izugarria dela eta inun baino handiagoa, baina hori ez da egia. Barne produktu gordinaren 4,5 inbertitzen da Nafarroan, eta hori da estatuko bataz bestekoaren azpitik, puntu erdi edo puntu bat gutxiago. Eta Europan egiten den inbertsioaren azpitik 2 puntu edo 2 puntu eta erdi gutxiago. Beraz, uste hori okerra da. Egia da gure osasun kalitatea ona dela, profesional onak ditugulako, baina eskuina eta PSN gobernuan garai hartan, 20 urte luze horietan egon ziren garai hartan egin zen inbertsio eskas horren ondorioz kalkulatzen dugu 2.000 milioi euroko azpi finanziazio bat egon zela, eta hori motxila hori oraindik gainean daukagula, alegia. Urtero 150 milioi euro gutxiago inbertitu zirela, eta horren ondorioz egoera gaurkoa da dena, Lehen esan dudan bezala, hala ere, gure osasun kalitatea ditugun profesionalei esker ona da, estatuan handienetakoa, baina ez ordea Europa mailan. Beraz, lan handia daukagu egiteko eta erronka handiak ditugu aurrez aurre. Gure ustez, funtsezkoa iruditzen zaigu, gastu dirua edo inbertsioaren arteko eta arreta hobearen oreka hori, ez? Uste dugu, osasun sistema publikoa berreraiki behar da, daramatzagu urte asko eskuineko alderdiko gobernuekin, eta urteetan desmantelatu dute osasun publikoa. Eta hori berreraikitzea ez da egun batetik besterako lana egiteko lana, orduan urteak behar dira osasun publikoa berreraikitzeko, baina uste dugu funtsezkoa dela diru inbertsioa handitzea hobetzeko. Bai, egia esateko azken egunetan, bereziki azken hilabete honetan, larrialdietara gero eta jende gehiago hurbildu da, bereziki COVID, gripe eta bitiketako loturarekin duten beste motako infekzioen gorakadaren gatik, hori ukaezina da, horrela daude datuak eta argi dago. Baina bai hori saihesteko edo bideratzeko urrian prestatu zen neguko kontingentzia plana ezartzen joan da zentro ezberdinetan, horrela Iruñan, Lizarran, Tuteran, datu handiagoak erregistratu ala, asistentzia datu handiagoak erregistratu ala. Gure ustez, neurriak egokiak izan dira, eta edabide batzuk egin duten kritiken kontra eta alderdi politiko batzuk kritika egin duten kontra edo plazaratu dutenen kontra, emaitzak ez dira izan hain txarrak edo bentzak gure ustez horrela izan dira. Hor daude datuak ere eta horrexegatik aipatzen dugu hau. Gertatzen ari da urtero badirela arnaz infekzioak, gripeak eta ziklikoki gertatzen direnak, urtarokoak esaten direnak, eta hori jakinda ere momentua iristen denean sistema askotan kolapsatu egiten da, ez? Horrek esan nahi du aurreikuspen falta dagoela eta ditugun baliabideen kudeaketa eskasa. Horretan jarriko genuke guk arreta batez ere. Eta hori konpontzeko lehen aipatu ditugun neurriak beharrezkoak dira. Batetik, lehen arreta hori indartzea, diagnostiko arin horiek azkar egitea, eta bestetik ospitaletan iraupen gutxiko egonaldietarako OE kopurua ere indartzea, hori beharrezkoa da. Eta baita ere gizartea kontzientziatzea eta formatzea, hau da, herritarrak informatzea osasun sistemak nola funtzionatzen duen eta olako zerbitzuetara noiz eta nola jo behar den jakitea.
Kontu igotzurenetik uste dugu Nafarroako osasun zerbitzuari larrialdiaren saturazioa hori hobetzeko hori. Ezinbestekoa dela arreta zerbitzua, lehen mailako arreta zerbitzua hobetzea, hau da. Hori jartzen baldin bazara, eta gaitzen baldin baduzu zure osasun zentrora, ez baldin baduzu hitzordua izateko aukerarik, larrialdietara joan behar zara orduan, hori hobetzeko ezinbestekoa da, lehen arreta zerbitzu hori, atentzio hori, hobetzea hori. Hori jartzen baldin bazara, zure osasun zentrora joateko, eta ez larrialdi zerbitzuetan joan behar da. Gai librea datorren, ez azte honetan, datorren astean esan behar nuen, baina ez azte honetan bertan, orain arte hitz egindakoarekin lotuta, aste honetan bertan Nafarroako aurrekontuak parlamentuko helduko dira, hemengo prozesuarekin hasteko. Gure ustez, tresna ezinbestekoa da Nafarroak duen arazo sozial eta ekonomikoi aurre egiteko. Beraz, zorionez helduko dira, pizkat berandu, dakigunez, normalean gobernu berri bat osatzen denean luzatzen da prozesu hori eta pizkat atzeratzen dira. Baina esan dudan bezala, tresna ezinbestekoa da, erronka soziala eta ekonomikoi aurre egiteko gure erkidoko arazo edo erronka soziala eta ekonomikoi aurre egiteko. Zentzu horretan azpimarratu nahi dut hain zuzen ere osasun departamentuko partida 10% handitu dena. Akorde programatikoa, joan den abuztuan akorde programatikoa adosten ari ginenean, horri buruz hitz egiten ari ginenean, argi eta garbi utzi genuen ardura hori hartzeko, departamentu hori hartzeko, geroa baitik hori hartzeko, baliabide nahikoa ekonomikoak izan behar zuela, nahikotasun ekonomikoa izan behar zuela guk hartzeko. Hori idatzita gelditu zen, eta horrezegatik, hain batean baloratzen dugu une honetan egin dena hain zuzen ere, aipatu den bezala, partida hori handitzea 10%. Gaur aipatu nahi dugun gaia eta balioan jarri nahi duguna da larun batean, urtarrilaren 13an, sare herritarrak antolatu zuen manifestazioa Euskal preso politikoen eskubideen aldekoa. Gu han egon ginen, eskubide hoien alde baikaude eta bada garaia orain arteko etapa ilun eta mingarri bat atzean uzteko eta etorkizunari begira jartzeko. Beraz, salbuespenezko neurri juridikoak eta penitentziarioak alde batera utzi behar dira eta poliki Euskal preso guztiak etxera ekarri beharko ditugu, Zabaiatik, Martutenetik, Basauritik, Iruñeko kartzeletik eta Frantziako beste toki batzuetatik, etorkizunari begira, pakeari begira jarri behar dugu. Gogoan ekarri behar dut, manifestazio horretan, irakurri zen manifestuan, sarek lehen planora ekarri zuena. Eta da, iraganeko biktima guztien sufrimentua kontuan hartu behar dugula, errespetatu, errekonozitu, erreparatu, eta elkartasunez aritu, etorkizunari aurrez aurre begiratzeko pakearen bidea hartuta. Guk Nafarroako gobernuaren aurrekontuei buruz egin nahi dugu, eta datorren ostiralean, urtarrilaren 19an, erregistratuko dira, eta gure sailari dakarkigun inguruari buruz, datu batzuk eman nahi nuke. Etxebizitza, gazteria eta migrazioaren politikako sailak 34ko aurrekontuen aurreproiektuak 119 milioi euroko gastu muga izango du. Pasaen urtean, 2013an, aurrekontu hori izan zen 74 milioi eurokoa. Hau da, aurten 160,5 igoera egongo da aurrekontu hauetan. Hain zuzen ere, etxebizitzako zuzendaritza nagusian, izango da aurrekontuen gastu handietakoa, kopuru handietakoa. Batez ere, izango da, herritarrek etxebizitza duina bermatzeko
bermetzekoa, eta ingurumena eta energia eraginkortasuna respetatzeko partidak ere, ez? 34an, 112.000 euroko aurrekontuak kudeatuko du etxebizitzaren sailan, ez? Eta, batez ere hori, etxebizitzak erreformatzeko, ez? Nola zaten da, efizientzia energetika. Euskeraz? Efizientzia energetikoa hobetzeko, ez? Hobetzeko lanak egiteko, etxeetan, gero baita ere berreskuratuko da kaleratzeko, etxetikan kaleratzeko desauzio laguntzeko familiei, pixkat hori kudeatzeko, egingo da ere saia bat, etxebizitzaren barruan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eus.